Arratsaldeon eta ongi etorri lehenbiziko aldiz Txipitxapa Telebistaren informatibora. Hainbat hilabetetako lanaren ondoren, gaur du bere lehen emisioa Txipitxapa Telebistak. Amar urte eta erdi pasatu dira Txipitxapa Telebistaren lehenengo emanaldietatik. Amar urte hauetan, Nafarroako iparraldeko errealitatea 18.000 ikuslei gerturatzen aritu da lanean. Aurtengo ekainean, 11 urte bete beharko zituen, baina arazo ekonomikoek, Lugerreko Telebista Digitalaren banaketa berriak, eta Nafarroako gobernutik jasotako diru laguntza urriak, Telebista katearen itxiera ekarriko dute. Ilaren 31an utziko du programazioa bertan behera Txipitxapak. Jose Manuel Irigoyen, Txipitxapako zuzendariak, etxalarko egoitza erakutsi digu. Klipak jaten gara sartzen. Irigoyenek Telebista katearen astapenak ondo gogoratzen ditu. Eta mar urte hauetan, Txipitxapak izan duen bilakaeraz hitz egin dugu. Horretela, 10 urte bete dira, 10 urte eta 11 urte beteko ziren aurten. Bueno, ba, garai hartan, aldizkaria zegoen. Eta aldizkaria eta bueno, justu baita ere zera interneteko edizioa ere 86an hasi zen justu aldizkariaren edukiak interneten bolkatzen, ezta? Ezuen orduan Txipitxapa sari bat ere irabazi zen antzuen horregatik. Eta 88an erabaki zen saiakera egitea, eskualdean bai etzegola telebistarik eta orduan saiakera bat egitea telebistarako zera bat. Alegin hori egitea. Beti ere, bertako informazioa lantzeko, ez? Eta informazio lokala, eta komarkala bertako. Aldizkari egin dutena. Eguru horrekin. Bueno, batetik ikasi egin da lan egiten. Bai, lan egiten ikasi egin da. Eta bidea zaila izan da. Zut, Nafarroko iparmendea baldean, edabideak martxan jartzea olako azterotik hasita, komplikatu izaten da. Ez. Non nahi komplikatu da, eta horren den inguru txipi hauetan, eta komplikatu da. Komplikatu batez ere, errekursoak falta direlako, ez da? Maila guzitatik, maila guzitako errekursoak batetik ekonomikoak, zer dira, berro da, problemarik larriena, guretzat, errekursu ekonomikoen eskasia, eta gero horrekin batera, berez ingurua berak planteatzen dituen zaitasunak, ez? Batez ere, alde orografieko angartik, eta bueno, antena pila bai jarri behar da, eta horrek denak sortzen du, zaitasunak. Bide horretan, denetarik esperientzia guztia izan da, jende mordoa pasatu da, holako proiektutan izaten den bezala. Nik uste dut proiektu gehienak berdin zuhal izango dira bere bilakaeran, ez? Ba, ez uste bere alde ona, bere alde ezainona, gaziak, gozoak, denetarik izaten, ez? Premia, eskultasunak, jozak, denetarik. Amar urte hauetan oztopoak ugariak izan dira, ekonomikoak eta teknikoak batez ere. Ba, arazo ekonomikoa, bai, nire seguru nago, azkeneko 10 urteotan, berez, balantze positiboan, bukatu izan den du, telebistak, ez lau urte dugu zuzte baino gehiagoetan, baina nire guztietan defizitari izan da. Eta hori, arrazoin baldintze barria da. Hor egun, Txipitxapa telebista ez tan baian uztera eraman duena izan da, tokiko telebista digitalaren legea, eta Nafarroko kasuan, tokiko telebista digitalaren legeak markatu ditu 5 eremu, 5 demarkazio, eta demarkazioetatik kanpo gelditu da Nafarroko euskal eremu oso osoa, ez da? Irinatetik gora, berez, ez dago, tokiko telebista digitala izateko eremurik definitua, eta beraz, aukeratik kanpo gelditu ginen gure egoera legezatzeko, ez? Txipitxapa telebistaren programazioa bertan bera geratuko da, baina Txipitxapa aldizkariak eta interneteko edizio digitalak aurrera egingo dute, inoiz baino indartsuago. Ez, telebistan, baina arte telebistara zentratzen ziren aleginak, etorkizunean, dugentzat, etorkizun labur batean entzat, gehiago zentratuko dira aldizkarien eta interneten, telebistaren jarduera, bertan bera geratuko da, baina horrek ez du utziko neurri batean ikusentzunezkoen abiatutako bidea internet bidez garatzeko aukera, ez da? Zati batean, garri telebistak egiten duen moduan edo baina hortan hau da guretzat egin garriagoa dena. Ez eguneroko produkzio eta eguneroko programazioak ekartzen duen lan zama handiarekin eta lan zama hartin batera, emazki hori egiteko jendeak behar duzu eta jendea izatekotan digo behar duzu, jornala pagatzeko jaiate bukaeran eta bono hori denak sota luze bada. Etorkizuna zalantzazkoa bada ere, Txipitxapak aurrera jarraituko du, eta haren telebista katea berriro ikusteko aukera ez dute guztiz aztertzen. Posibilitatea edo ate hori ireki eusten du berriz ere eremu berriak markatzeko eta indarren jartzeko. Ez duena markatzen da hori noiz gertatuko den.
eta orduan nono posibilitate hori hor gelditzen da zabalik. Eta nire zuen posibilitate hori ditzei gela dinamik nire guko egin behar. Orduan, nire ez egin zertara, ez egin zizan gaitik eta telebizta bezala, izan eskualde mailean beste formulazio batekin. Baina, bueno, ba, hori kezkari hor gelditzen da kezkari eta helburu hori.